Bueno, arratsaldeon eta ongi etorriak. Dakizuen bezala, pandemia hasi zenetik urtebete pasa den honetan, berrian solasaldi hauek antolatzen ari gara, izurritearen ondorioak aztertzeko hainbat arlotatik, lehenbizikoa hiru zientzialarirekin egin genuen, eta bigarren hau kultura arlotik begiratuta egingo dugu, izan ere argi dago, pandemiak gogor kolpatu duela kultura, eta gaur sakonago aztertu nahi dugu, zeintzuk izan diren eragin horiek, eta horretarako kalte handiak pairatu dituzten hiru sektoretan, aritzen diren hiru sortzaile ditugu gurekin. Nerai Barzabal, bertsolaria eta txakurgorria taldeko kidea, Ander Lipus aktorea eta Leire Iribarne Diabolo Kiwi musika taldeko kidea. Arratsaldeon zuei ere eta mila esker gure gonbidapena onartzeagatik. Arratsaldeon. Bueno, eta parte hartzaileei bakarrik esan amaieran galderetarako tartetxo bat egongo dela, eta nahi duzuenean galderak egin ditzakezuela preguntas y respuestas ataltxoan. Eta, bueno, hasteko hasierara joango gara, duela urtebete heldu zen etxeko itxialdi gogorra, dena kolpean gelditu zen, areto guztiak itxi zituzten, eta, bueno, egutegitik kendu behar izan genituen, markatuta genituen gauza gehienak. Orduan, bueno, hasteko Nerea zuri galdetuko dizut, zure kasuan nola gogoratzen duzu hasiera hura? Bueno, susto handi bat, esan duzun bezala, agendatik ezabatu ziren gauza guztiak, bai txakurgorria bezala, bai bertsolari bezala, martxotik ekainera, uztail hasierara arte, jendaurreko emanaldi guztiak bertan bera geratu ziren. Konkretuki bertso saioak nik zenbatu nituen eta 15 galdu, eta lortu genuen gero 4 berreskuratzea, batzuk udazkenean egina eta beste batzuk, streaming bidez, pixka bertsozale elkartetik plaza bizi berritzeko martxan jarri zen proiektutik edo, hainbat udalekin jarri ziren harremanetan edo hainbat bertso saioaren antolatzaileekin, streaming bidez eskaintzeko bertso saioak euren herrian, euren herritarrei, link bat pasata eta horrela, eta gutxi gora bera 700 bertso saio galdu zirela kalkulatzen da iaz bakarrik, eta aurtengorako, dagoen beldurra da, behar bada, udan eta udazkenean agian kultur programatzaileek zeukaten aurrekontua gastatu beharragatik, gauza batzuk bai salbatu direla azkenean udazkenerako baina ea hemendik aurrerako urteetan ze aurrekontu egongo den bizkoa kulturarako eta nola egingo dugun, batez ere salbatu dira bertsolaritzan jaialdi esango dugu formalagoak edo aretokoak edo kontrolatzen errazagoak diren horiek, lagunarteko eta otordu guztiak ia mapatik desagertu dira, eta behar bat kostako da aurrerago, hau luzatuko balitz edo ohitura bihurtuko balitz bi urtez jarraian ez antolatzearena, behar bat antolatzaile txikiagoek edo galdu dezakete ohitura hori eta pixka bat sareari nola eutxi. Horrela, labur esan da, gero sakonduko dugu. Aipatu duzu, saio txikiak direla batez ere galdu direnak, baina kolpe handi bat ere izan da, adibidez txapelketa nagusia atzeratu izana, eta baita herrialdetakoak ere ez, alde horretatik, nabarituko duzu ez? Bai, txapelketa urteak beti izaten duelako gero alako estela moduko bat, luzatzen dena, bertso saio, bertso plaza berraktibatzen da, zentzu hortan, baina egia esan, hau da, bertso zela elkartearentzako kolpe gogorra da txapelketarik eza eta diru aldetik diru sarrera handi bat delako, baina personalkita sortzaile bezala ez dut uste oso animikoki sano gaudenik, orain txapelketa batean parte, iaz bintzat, ni ezingo nitzake txapelketa batean kantatzen egon, nengoen bezala, eta uste dut jendea ere, ez dakit, zaila egiten zitzaren imaginatzea ere, beraz, zentzu batean pixkanaka behar bada aurrerago egingo dira, euskalo, baina bai, iazkoa ni bintzat eskertu nuen zerbait izan zen. Leire, zure kasuan musikaretoak hasieran itxita egon ziren, iparraldean gero bigarren olatuan ere itxiz zituzten, jaialdiak iaia desagertu egin dira, eta baita bestelako zirkuitu batzuk ere, beraz zuentzat nolakoa izan da denbora hau hilabete hauek? Guk ere baginituen 10 bat kontzertu udan, eta denak ezeztatuak izan dira.
Egin ditugu ere 2 kontzertu bat seguran eta elogion, uda hontan, baina geroztik deus. Dena etxea da behiz eta gu gure aldetik segitzen dugu sortzen eta konposatzen ari gira, baina ezin dugu kontzerturik eman mementuko dena etxea da, ezin dugu ere ez publikoa jahita ezin da egon ere ez, eraz dena etxea da mementukotz. Hain zuzen ere, geldialdi hau baliatu duzue disko berri bat konposatzeko, ez? Bai, hori da. Hasi ginen konposatzen eta badu urte bat deia, eta neguntan sartu gira estudioan, Mungian Magic Box estudiora joan gira, eta hortan gira tope, eta estudiora behiz itzuliko gira hor apirilean. Eta baliatzen dugu, konposatzeko eta gure proiektuetan aintzinatzeko. Ederki, Ander, ez dugu zehaztu, baina huts teatro taldeko eta arte drama plataformako kidea zara, zaldi urdina antzezlanaren zeundeten hau heldu zenean, eten egin zenuten, baina berreskuratu zenuten ia osotasunean, eta atzerrian lurragarratz obra berria ere aurrera atera duzue. Beraz, zorte puntu bat izan duzuela, esango zenuke? Bai, gure kasuan, bai, baina horrek ez du kentzen 6 hilabetez, adibidez, antzerkia egin gabe egon naizela ni, beraz, arte drama ere ez da antzerkia egiten egon, beraz horrek enpresa moduan galera handia ekarri digu. Baina ez pentsatzen genuen edo zentzu hortan suerte handiago izan dugu, batez ere udazkenean eman ahal izan ditugulako emanaldi asko, hori bai, genuen arrakastatik batean ikustea antzokiak ez hain beteta, dagoen protokoloagatik, orain justu azken legearen arabera, orain sartu berria dena 150%-ean dago aforoa. Beraz, antzokiak erdi beteta ikusten dituzu. Eta hori hala ere posgarria da, gauzan egoeran, baina oso gaizki ohitu ginen, ze justu Zaldi Urdinak arrakasta handia izan zuen, eta antzokiak betetzen ari ginen, eta hori Euskal Teatroantzako eta gutzako oso osasungarria zen, eta batean justo osasuraren kontratorri zen birus hau eta kolpe darra eman zigun, ezta? Eta bestalde Martin Zalakain ere ari ginen egiten, Juan Antonio Urbeltzekin batera eta Argia Dantza Taldearekin, Euskal Herriko hainbat dantza taldekin batera, eta hori ere bertan bera utzi behar izan genuen. Hortaz aparte, Aulestiko topaketak baita ere, bertan bera utzi, baina irailean eman ahal izan genituen. Beraz, izugarrizko maniobrak egin behar izan ditugu, bizi ahal irauteko, eta subentzioetan da pentsatu baino gehiago, guk pentsatzen genuen gure euskarria, gure diru-iturria emanaldiak direla, eta hori bermatzera joan gara, eta zorionez bai izan dugu suertea. Hori bai, adibidez, atzerrian lurragarratz, iparraldean estrenatzekoak ginen, eta ezin izan dugu estrenatu, iparraldeko egoera ezberdina dalako. Beraz, beti dago hor zerbait alako sentimentu improvisatu bat, arraro bat, eta hauskortasun batean ari garela lanean etengabean. Beraz, zortea aipatu dugu, baina hori baino gehiago eutsi diozue lan eta ahalegin handia eginez. Bai, eta nik uste dut gure egoera edo gu libratu garela egin baten gure struktura edo gure antzerkia ikusteko eta egiteko politika oso gurea eta oso propioa personala daukagulako, baina badakit beste talde batzuk, beste egoera batzutan edo okerrago gertatu zaiela, ez da berdina jiran harrapatzea pandemiak edo estrenatzeko zaudela. Estrenatzeko bazaude, gastuak handiagoak dira eta diru sarrerak ez daude, ez dira existitzen oraindik, emanaldiak ez dituzulako eman. Orduan badakit antzerki talde askok oso gaizki pasa dutela eta gero ja dago norbanakoen egoera, ez da? Norbanakoen egoera horiek bakoitzak alduena egin ahal izan du. Gure kasuan jiran gurekin zeuden, kontratatuta zeuden aktoreak ertean sartu ziren eta horiek
bizial izan dute hilabete horietan, lanik egin gabeko hilabete horietan, baina beste batzuk ez dute egoera hori bizi eta orduan gaiztoagoa izan da eurentzat bizial izatea. Berez ja gure lanbidean prekarietatea askotan entzuten dugun hitz bat da, lan asko egiten dugu eta lan asko eginda gero xosak oso gutxi izaten dira, lan asko egin behar duzu diru pixka bat antzerkitik bizial izateko eta orduan egoera honek ondino gehiago okertu du askoren bizitza. Bestetik, baldintzek mugatzen dute sormen aldea edo alde artistikoa ere, musikan adibidez, kontzertuak ematea eta jendea eserita egotea 2 metroko distantziarekin ez da erosoena izango, ez, Leire? Ez, seuk. Bitxi egiten du biziki, ezkira bate usatuak, eta ikustea jendeak ezin dela sutitu, ezin dela dantzana izan, edo bitxi egiten du bai biziki. Eta denak anonimoak egoiten dira, maskarekin, eta bai. Zuek gainera, diskoa sortzen ari zaretela esan dugu, prozesu horretan eragina izan du egoera honek? Guk xantza dugu biltzeko lekua baitugu gure etxeetan eta badugu materiala eta aski independenteak gira horrekin, beraz guk segitu dugu ez dugu arazorik ukan biltzeko kasu maiten ginuen intzatzen ginen alere kasu maiten, baina horrek ez dauku aldatu ez eus. Kontzertuak aipatu ditugu, baina antzeko agertatuko da antzerkian ere. Ander, zure lanean kontaktua oinarrizkoa da eta hori mugatzea eskatzen zaigu. Ikusentzuleak ere maskararekin daude, beraz harreman hori aldatu egiten da. Zuk nola bizi duzu hori? Bueno, arraroa da, baina ez dakit bitxiena da. Normalean guk eraman beharko genituzke maskarak eta maskarak justu publikoak eramaten duela, ez da hori da kontraesanik handiena, ez da. Nik uste dut giroa edo berotasuna ezberdina dela, ez da. Antzoki baten jendea hurbilago sentitzea eta beti erosoago edo gozoagoa da. Eta niri agian arraroena egiten zaidana edo gehien kostatzen zaidana da behin emanaldia bukatzen denean nola bapatean jende guztiak alde egiten duen. Eta halako ustasun bat gertatzen da, halako ezer pasa ez balitz bezala. Tabernak itxita daude, guk askotan jan behar izan dugu antzokian bertan, oso egoera bitxiak bizi izan ditugu, ezta? Eta guzti horrek eramaten zaitu halako lanean baita ere, halako hauskortasun batean aritzea, ezta ikustea, hau ez dela normala, eta egin batean lana dugun bitartean, egia esan 6 hilabete egon ginen lanik gabe, eta hori niri benetan oso gogorra egin zitzaidan, 30 urtean 6 hilabete eszenatoki bat zapaldu gabe inoiz naiz egon. Eta hori oso gogorra egin zitzaidan. Eta orain pixka bat gogorrago egiten zait, ez dagoela komunitateak edo jendeak badauka gogoa antzerkiaz gozatzeko, baina gero batean bukatzen denean ezer gertatu ez balitz bezala bizi dugula hori, eta hori pixkat arraroa egiten zaitu niri. Bestetik, jorratzeko gaien aldetik ere, hasieran batez ere pandemia zen gai ia bakarra eta gainerakoak baldintzatzen zituen. Adibidez, bertsolaritzan gai jartzaientzat eta bertsolarientzat nekagarria izango da hori, ez? Beti gai beraren inguruan bueltaka ibiltzea eta hortik ateratzen saiatzen ibili behar izatea, Nerea. Bai, eta nik esango nuke, ohartu gabe egin dugula tratu isil bat bezala, eta inork ez duela nahi horri buruz kantatu, ez gai jartzaileek ez du, eta publikoak ere ez duela nahi entzun, uste dut, momentu baten konfinamentuan hainbeste kantatu genion, hainbeste bertso sorta online, munduko txiste guztiak eginda zeuden, eta behin ja lortzen dugunean herrian elkartu eta parean jendea, eta nik uste du gai jartzaileek berezik egiten dutela sekulako ahalegina, ez ignoratzeko edo ez egiteko ez errezpalego bezala, baina pixkat, guazen, eta bai, eta zentzu hortan, saiatzen gara iskin egiten, eta batzuetan funtzionatzen dugu da, batzuetan
maskarilla da dagoen bakarra. Beste denak, magiak irauten du batzutan, ordu betetxo bat. Eta baita gero sentsazioa Anderrek eta Leirek esan dagoen antzekoa, bukatuta ezin elkarrezketatxo bat, edo, eta baita ere, guk, bertsolariak aldiro aldatuz edo ez, asko kantatzen ibiltzen ginen garaian, astebururo bertsolari batekin elkartzen ginen, eta aspaldi ikusten genuen elkar sarri, baina orain ez dugu elkarrekin topo egiten, eta orduan elkarrezketa murritzagoak dira, ez dauko aukerarik elkarrekin trago bat hartu eta hausnartzeko gauzen inguruan, eta horren mugimendu edo ikutu horren falta bai sumatzen dela, eta Txakurgorrian berdin ikastaroak ematen ditugu, aldu ziren asko, baina berez kolektibotasuna saiatzen gara lehen planoan jartzen, da pixka bat elkarrekin sormen hori trukatu, elkarren papelak, boligrafoak ez, pixka bat elkarrekin zirriborratzen, eta justu kontrakoa tokatzen da, eta mai banakakoetan, eta alden bezala, eta batzutan eskertzen ere, bai. Beraz, sortzaileen arteko harremana ere aldatu egin da, aipatu duzu ez, gutxiago egoten zarela beste bertsolari batzuekin, beraz, horretan ere kalte egin du, zuen ustez? Nik uste dut zalantzari gabe, lehen, ona daukana bertsolaritzak hori ere bada, aldiro garela desberdinak kantatzen ari garenak, eta aldiro herri desberdin bat, eta herri hortako persona desberdinak, eta eurekin elkarrezketak, eta horrek zemate aberazten zaitu, eta hori bapatean, zubiak erori dira, eta koizitzen dugu, pentsa, orain urtarril eta otsailean oso bertsosaio gutxi egon dira, bat izan dut, eta bertan, bertako tukatutza dira, hirurekin egon naiz, baina gehiago, ez? Eta, lehen astebururo zen, zegoen lapikoa zutan. Eta orain, ahalegin berezi bat egin behar da horra iristeko. Hau guztia asko luzatzen ari da, eta Anderrak aipatu duen moduan, animikoki noski eragiten du, ez? Oroar, gizarte osoari eragiten dio nekea hau hainbeste luzatzeak, baina zuen kasuan, zuen eguneroko jarduna horren baldintzatuta ikusteak nola eragin dizue? Ez dakit Leire adibidez hasi nahi baduzu? Bai. Egunerokotasunean, ni ikasketetan izoino, ikasketak segitzen ditut Tolosan musika ikasten dut, beraz, eta santza dugu egunero kurtsuak ugaitea eta musikan aritzea egunero, beraz, hori eskertzen dut anitz. Eta beste naz bitxira gaueko 6etan etxera sartu behar dela, eta dena egunerokotasuna horrekin baldintzatua da, eta ez dakit, biziki. Gainerakoentzat emozionalki nolakoa izaten ari da hau guztia? Nik uste dute personalki zuk ezin duzu ahaztu ze momentu edo ze bizi unetan, ze ari zaren bizitzen, une honetan, eta orduan sensibilidade minimo bat baukazu, ez dakit, horko agertzen edo dagoen euskortasuna, adibidez, gauza asko debekatuak daude, eta debekuak ekartzen du halako impotentzia bat, eta hori hola da. Ni hasiera batean 6 hilabeteak ez nuen ezer jakin nahi, murgildu nintzen nire liburu bat nengoen idazten, eta hortan murgildu nintzen, eta ez nuen ezer gehiago jakin nahi. Ez COVID-aren inguruan, ez ezer etxean nintzen, eta banuen bufoiaren sentimentu hori, hau da, gure lanak ez duela ezertarako balio, kulturak ez duelako ezertarako balio, ekonomia bat bazegoen mugitzen, nik ikusten dituen autoak eta pasatzen, eta jendea lanera joaten, baina gure lana ezen beharrezkoa. Eta horrek asko mindu ninduen. Orain ja lanean gaudela, sentimentua da bakarrik lanean ari naizela. Ez dudala bizitza personalik, ezta? Eta uste dut horrek baita ere asko ukitzen duela, ez dakit, pertsona moduan behar dugu jendearekin egon, harremanak ditugu, ez dakit, eta orduan
guzti hori gogorra izan da ez bakarrik nigan, baina ikusten dut baita ere nire gurasoengan eta gauza horiek asko moralki eta psikologikoki asko ikutzen dute. Eta bai, COVID-a izango da gauza bat, baina hor beste 1000 gauza daude atzean eta nik uste dut asko astu ditugunak, ezta? Eta ez dakit, maitasun dosi batzuk edo besarkada batzuk faltan botatzen dituen. Egia da, egoera oso bitxia dela, arraroa dela, nik ez daukat inongo, ez dakit, barita magikorik esateko hau hola beharko luke izan, baina egia da baita ere politikoek eta edo lurralde bakoitzak bere erara improvisatu duela egoera hau, ezta? Ez dakit, eta horrek pixka bat bai mugita arazi didala eta zalantzan jarri ditut, hainbat erabaki, politikariek hartu dituztenak. Adibide bat emateko, orain iparraldean adibidez, institutoetan eta antzerkia eman daiteke, eta hemen hegoaldean ez ziran baimentzen institutoekin antzerkiak egitera. Orduan hor ez duzu, COVID-a zer da, desberdina da iparraldean eta hegoaldean, ez dakit, orduan zalantza asko jartzen zaitzu, gertatzen edo hartu diren erabakietaz, ezta. Ni ez naiz hortan espezialista, baina, egia da, nik behintzat hauskortasun batetik bizi izan dudala guzti hau. Hau da, holan, pandemiaren inguruan oso elkarrizketa gutxi eman ditut, sentitu dudalako ez naukala gauza askorik egiteko, esateko. Azkenean, nire lana edo gure lana antzoki gainean, eszenatoki gainean dago, eta hortaz ez badut hitz egiten, eta nire obretaz ez badut hitz egiten ezer gutxi neukala esateko, ezta? Hain, ez dakit, dimentsio handia hartu duen, egoera honek, ezta? Egoera larria, benetan, baina batzutan salantza eta oso kritiko begiratu dudana gertatzen ari ziren erabakietan, gertatzen ziren gauzekin, ezta? Ez dakit, zaila ite zaite asaltzea, nik badakit niri personalki eragin nauela asko eta asko mugiarazi didala, eta uste dut jende askori baita ere, eta nik uste dut sensibilidade minima gutxiengo badaukan pertsona batei gauza hauek asko ikutzen gaituztela, ezta? Ez dakit nola azaldu, baina bai, badago zerbait hor oso bortitza dena eta zeidana gustatzen, eta ojala laster desagertzen den COVID madarikatio hau. Hori bai, seguru nago bufoiendako txertoa azkena izango dela. Bufoiak izango dela azkena txertoa hartzen. Ez gara ingarrezkoak. Zerba gehiago, Nerea? Bai, oro garrantzeko sentsazioak, Behar bada baita ere, jabetzen zarenean ze ari fin den eusten zaituena, nahi gabe nik sentitut etxera buelta egin beharra. Da etxera buelta da, izan daiteke, ikasi izan manu ezakize karrera, egin manu ezakizer finkoagoa, dalen beti zen, astebururo kanpoan, eta horren, nire lagunena noa, ez da derrigor txarra, edo lagunena noa, familiara noa, oda pixka bat, etxera buelta zentzu hon eta txarrean. Etxea da goxoa, baina etxea da baita ere norma askotan, ez? Orduan, bai, izan da pixka bat, ametxaren zulotxo bat, lehen ere zulatuta zegoen amets bat, ez? Prekario ginelako, baina behar bada honek jarri dizulako aurrez aurre esan ez. Begira zer zen eusten zintuena eta etzen ezer, ez zegoen ia ezer zu eusten. Eta zenbat aldiz errepikatu daiteken zure bizi osoan zehar, oraindik gaztea gara eta zentzera pentsatzen, pena ematen ditu hori pentsatzera iritsi izanak, baina uste dut denok iritsi garela momentu batean, ez? Esatez, zerke usten hau, zein da nire euskarria, honta. Azaleratu da, beraz, hor zegoen hauskortasuna, eta egoera horretan babesgabe sentitu zarete? Babesa gutxitan izan dugu, Guk babesa lan asko eginda lortu dugu, lortutakoa, eta uste dut, nik handik hitz egiten dut, baina uste dut antzerki munduan, uste dut zugarrizko gabeziak daudela, baina uste dut pentsamentu aldetik eta herri moduan eta politikatik
politikatik kultura azken tximinoa da, eta hori hola izan da, eta izaten jarraitzen du, eta zoritxarrez ematen du izango dela. Horregatik lehen txantxan esan dut, gu osasuna gara baita ere, herri batei irriarazten diogu, edo negarrarazten diogu, edo amorratzen diogu. Horregatik esan dut bufoioi iritsiko zaigu, edo artistoi txertoa azkenak izango gara hartzen. Ez da ikusten gauza on bat bezala, gauza beharrezko bat bezala gure herrian. Orduan, hor lehen bageunden prekarietatean, orain prekaritatea nik uste dut areagotu egingo dela, ze egoera oso gogorra da, denak nahi dugu lan egin, baina ez da egongo lekurik, eta orduan batzuk geldituko dira lanik egin gabe, ezingo dute programatu, eta hor sartuko gara halako zurrunbilo baten, pixka bat beldurra ematen duna, ezta? Eta gero hasiko dira betiko eskusak, ez da beharrezkoa kultura, eta orduan behar dugu orain ez dakit nun inbertitu, eta ez dakit zer, eta orduan kultura izango da azken tximinoa. Eta orduan, guri zaigu beste ditokatzen borrokan jarraitzea, eta sentitzen eta pentsatzen duguna ematen jarraitzea gure herriari. Edo nola ere, jasotako kolpea konpentsatzeko diru laguntza batzuk martxan jarri dituzte administrazioek, eta horiek ere zuen ikuspegitik aztertu nahi genituzke. Frantziako gobernuak adibidez itxiera konpentsatzeko diru partida batzuk abiatu zituen, eta intermitentzia laguntzak eskuratzeko baldintzak ere malgutu zituen. Zuen kasuan, Leire, zeuk eta zure taldekidek laguntzari jaso ahal izan duzuen? Ni ez niz intermitente. Batzakik taldean aiande basu jolea asira urten, beraz urte zaila intermitentzian hasteko, baina. Eta baina bai luzatu dute intermitentzia betetzeko epea, lehen 12 hilabetekoa zen, eta orain 15 hilabetera pusatu dute. Eta jadanik intermitentzia zuten pertsonek ere urte batez babesa lantxaria txiki dute, hori deitu dute urte xuria edo zekite. Eta beraz, ukan dute urte batez ale ere lantxari bat baina horrek izan dira pixkat aldatuak izan diren gauzak. Bestetik, Eusko Jaurlaritzak iaz diru laguntza espezifiko batzuk ezarri zituen kultur langileentzat eta berriki gehiago iragarri ditu, baina hor arazoak izan ziren besteak beste kulturgileek askotan autonomo izan arren lanaren arabera alta eta baja ematen duzuelako, eta beraz jende asko kanpoan gelditu da. Zuen kasuan Nerea adibidez zuk ezin izan zenuen eskuratu. Ez, batez ere beranduago iritsi zirelako Espainiako estatutik eskaini ziren autonomoentzako prestazioak baino, orduan guk, eta esan behar da zentzu hortan, Txakurgorrian kooperatiba elkarte txiki bezala egotea antolatuta juridikoki, dezente erraztu digula diru laguntzak eskatzeko momentua. Dirudi pixka bat administrazioaren hizkuntzan hitz egiteko erraztasuna ematen dizula horrek, egotea elkarte edo kasuntan kooperatiba txiki bezala, lau izatea eta ez du bakarrik eta horrek burokrazia horrek eragiten duen estresean, ez? Orduan guk eskuratu genuen prestazio hori autonomo guztiei eskaini zitzaiena, eta gero Eusko Jaurlaritzako iritsi zenerako, kentzen zituen prestazioa jaso duten edozein pertsona bai autonomoena, bai langabeziak, RGIak, beraz hori jende asko, behar bada aurrek urtean lan egin zuena kultura, baina urten RGIan dagoenak, ezin izan zuen eskuratu. Eta ez dakit behar bada, agian ezin dituzu laguntza publiko guztiak jaso, baina hor pixka bat nabaritu zen, edo ez zutela oso ondo ezagutzen zein zen euren xede taldea, ez ateratzen dituzu laguntza batzuk dagoeneko beste asko beste modu batera konpondu, saiatu direnak beren bizitza konpontzen, orduan uste dut ero ikusi zela jende asko ezin izan zituela eskuratu, horregatik zodelako salbu espen batzuk edo epigrafe batzuk edo, ez direnak oso irisgarriak edo. Eta gero zentzu hortan kooperatiben diru laguntzak edo, hiru bat eskuratu genituena, gastuak kubritzeko eskaini zitzaiguna alokairua kooperatibarena eta gastuak eta abar. Gero autonomoen kuota izoztuta egotetik uran pixkanaka igotzen hasi ziren berriro orduan horretarako laguntzak ere eman zizkiguten. Eta azkenik
kooperatiba txiki espezifikoki diseinatutako laguntzak. Beraz, momentu batean oso privilegiatu sentitu ginen, inkluso, nola bertsolari bakartik bagina, baino, batean lau eta beste mota bateko kulturlangilea zarenean, eta zaudenean estruktura konkretu batzutan, ikusten da hor, administrazioak badaukala gihar bat edo beto ezagutzen duela mundu enpresariala kultur mundua, baina hori ikusten zen. Zauden askoz aukera gehiago, askoz eskaintza gehiago kooperatibentzat, kulturlangile bestelakoentzat, baino. Eta beraz, sare horretan babestu zineten ez, kolektiboan, azkenean. Bai, eta zerbait ikasi badugu benetan izan da hori. Hemendik edo batera irtetzen gara edo ez gara irtetzen. Pasada bat izan zen, kolektiboa gehi aholkularitza asesoriari ordaintzen dioguna hori ere bai, ez? Sortzailea gara, baina momentu batean hainbeste ikasi behar duzu fakturez, laguntzez, txartelez, epigrafez ezagizer, askotan sormen lana aina ordu sartu izan ditugu holako gauzak ulertzen. Ildo beretik, Ander, zuk ez zenuen laguntzarik eskatu, baina elkartasun sare moduko bat zenuelako, ez? Bai, gure kasua, gure estruktura oso desberdina da, eta gure erara moldatu dugu, eta politika bat eraiki dugu, gure enpresan, eta egia da, aktoreak, Zaldiurdinan zeuden aktoreak, kontratupean zeuden gurekin, eta hoiek bai, ertean sartu ziran, baina guri ez zitzaigun etikoa iruditzen, geneukagun diru poltsa bat, eta ez zitzaigun iruditzen etikoa, subentzioa baliatzea eta gure artean sartzea. Beraz, mantendu geneukan poltsa hortatik, bizi ahal izan dugu 6 hilabete, inurriak bezala lan egin dugulako, eta ez zitzaigulako egokia iruditzen, beste jende asko gu baino okerrago zegoela pentsatzen genulako, eta orduan gure struktura eta gure egiteko manerari dagokionez, heldu ahal izan diogu, eutsi ahal izan diogu, eta gero ja lanean jarraitu dugu, eta beraz, orain esan dezakegu, behintzat, emanaldiak ez badira erortzen, edo gu ez gara gaixo jartzen behintzat, bizi edo aurrera egin ahal izan dugula, ezta? Eta orduan, hor dago, pixka bat nereak esaten duena, ezta? Estruktura bat eraikitzen duzunean, gure kasuan, hegoaldean, horrek babesten zaitu, eta guk babes on bat hartu dugu, ze urteetako lanaren ondorioz, badaukagu estruktura bat eta egiteko modu bat oso gurea dena. Guk ez ditugu aktoreak kontratatzen alta bajak emanez, regimen delako artistas y toreros delako regimen horretan, baizik eta hilabetero kontratatzen ditugu, kontratatuak daude hilabete osoan, eta orduan politika batzuk eraiki ditugu guk gureak propioak justuago iruditzen zitzaigunak, eta horrek salbatu gaitu, ezta? Eta gero iparraldeari dagokionez, badakit intermitentziak eta norbanakoei asko lagundu diotela, baina jende askok ere oso gaizki pasatu dela, jende gazteak oraindik intermitente ez direnak eta horiek oso larri pasatutela, oso momentu latzak ari direla pasatzen, eta gero han gertatzen dena da, nik uste dut gehiago Frantzian edo gehiago eman duela kolpea antzerki taldei eta hango strukturei izugarrizko kolpea, ze antzokiak sarratuta egon dira epe luzean, eta horrek kriston sarraskia eragingo du kulturgintzan. Kulturgintzan esaten da, Frantzian berez futbolera baino jende gehiago antzerkira joaten dela, beraz jendea da hori, baina orain egongo den demandarekin zenbat antzerki talde egongo dira nor zain lan egiteko, zaila izango dute. Gauza batek asko postu nau, eta da goitik etortzen dira, hau da Madrildik edo Paristik etortzen dira legeak, ezta, eta ez dakit ematen du Paris eta Barkoxe bat edo Donibane Garazi bat berdin dela, ezta, eta orduan hor errealitateak oso desberdinak dira. Zorionez, badakit, asteburu hontan legeak pixka bat urratuz eta utziz, azparnen libertimentu bat egingo dela, ezta. Beraz, herri antzerkia bizirik jarraitea, badakite Nafarroan Iruñan ere Iruinkokoa egin zutela, beraz horrek ematen dit alibioa oraindik antzerkiak
zirrikituak aurkitzen dituela eta bizirik gaudela, eta herri moduan niretzat hori da importanteena guk antzerkia egin ahal izatea eta antzerkiarekin harimak eta pozak eta negarrak astintzen ibiltzea jendeari. Bai, noski. Aipatu ditugu, laguntzekin egon diren arazoak eta, zuen espezifikotasunari lotuta egoten diren arazo horiek. Orduan, horri erantzuteko beharrezkoa litzateke tresnaren bat sortzea. Adibidez, Jaurlaritzak iragarri zuen artistaren estatutu bat sortzeko asmoa zuela. Nola ikusten duzu adibidez proposamen hori? Nik erantzungo dut eta ez daukat erantzun garbirik. Badakit badaudela intentzio onak daude, badagola jende bat euskal aktoren batasuna eta borrokatzen. Ni neu oso kanpo nago, egoera hortaz ez daukat informazio zehatzik, zertan ari den, egia da gure lanbideak batzutan gure lanak egoera oso prekarioetan ibiltzea eramaten gaitula eta egokia izango zala zerbait regulatzea gure lana, ezta? Claro, nire kasuan edo gure kasuan egin duguna da hori saiesteko, pixkat lehen nireak esan duena, guk estruktura bat eraiki dugu eta estruktura horren barruan nire aktore lana babestuago sentitzen da. Baina, claro, ez dute aktore guztiek eta aktore guztiak bakoitzak beste modu desberdinetan funtzionatzen du. Orduan, nik uste dut egokia litzatekela aktoren lanbideari pixkat erregulazio batzuk ezartzea eta gauza batzuk pixka bat gure lanari egokituak daudenak, ze batzutan ematen du tornilloak egiten ari garela eta ez gaude tornilloak egiten. Ez da, hori da, frantses gobernuak eta intermitentziarekin pixka bat jorratzen duena. Sortzaile bat, aktore bat, ez da bakarrik merkatuan antzeslan bat egiten dagoen hor bakarrik irabazten du dirua, ez aktore batek baita ere sortu egiten du, denbora bat behar duen saioak eta errepikak egiteko, eta orduan gauza guzti horiek balorean jartzea oso ezinbestekoa litzateke, baina hortako nik uste du politikoak ere entzun behar gaituztela eta pixkat gure errealitatera gehiago hurbildu, ze bestela ematen du hori egiten dugula tornilloak edo papel bobinak, eta orduan hori ez da, artea beste gauza bat da, guk beste gauza batzutaz mintzatzen dugu, gure herriaren ispilua gara, gure komunitateari buruz hitz egiten dugu, eta uste dut beharrezkoa dira arte espresio guztiak, eta uste dut horrek egiten duela herri baten kultura eta herri baten jakintza aberastu eta espiritualki baita ere beste era batera biziarazi edo sentiarazi herria, ez da? Besteek, zerbait gehiago horri lotuta? Mutiz. Ez bereziki, nik askotan sentsazio daukat, behar bada iaz konturatu nintzela kultur langilea nintzela ere. Askotan geuk ere kontzientzia falta izan dugula, geuk ere alduntze prozesua eman behar izan dugula aldiro gure lanari balioa jartzen ere, eta lan handia dagoela egiteko, bai instituzioetatik, baina baita gure artean ere, mintzat guk pixka bat erabaki edo nola nahiko genuken bizi ontatik edo pixka bat horre forma emateko, baina, beti bezala lainoa. Eta egon diren gabeziak eta babes falta kontuan hartuta gerian gelditu den beste gauza bat izan liteke egituratzearen beharra, alegia sormen lan individualetatik harago kolektiboan indarrak batzearena. Leire, nola ikusten duzuzuk? Ez dakit, bai. Interesgarria izaiten alda, bai, ez dakit, elgarrekin gauzak sortzea, eta bai, ez dakit, nola erantzun. Ez dakit untsa ulektu dutan galdera. Bertsolaritzan adibidez urteak daramate egituraturik, antolaturik, eta agian hori beste sektore batzuetara igarotzearena, ez dakit, igual izan daiteke eredu bat. Nola ikusten duzu bestela besteek?
Bai, horra aleginak badaude, adibidez, duela gutxi, ni ez naiz egon azken bilera orokorrean, baina EASE adibidez, antzerkizale elkartea lanean ari da, eta bere heinean estrukturatzen, eta Euskal Antzerkiari beste auspo bat edo beste bide bat bilatzen, ezta? Nik uste dut gauza horiek beharrezkoak direla. Ez gara iristen, ni personalki ez naiz iristen, baina badaude aleginak eta badago behar bat euskarazko antzerkiak bestelako arnasgune batzuk izan ditzan, ezta? Gero, justu nire sentipena da kontrarioa, honek eraman gaitu isolamendura gehiago, bakardadera gehiago artista moduan, ez dugulako aukerarik izan partekatzeko gauza asko, ezta? Adibidez guk antolatzen ditugun aulestiko topaketak, orain apirilean ematekoa ginen, baina berriz ere atzeratu behar izan ditugu eta irailera pasako ditugu, ezta? Eta orduan, anormalidade hortan bizi gara, arrarotasun hortatik ari gara lanean, eta arrarotasun hortan gure lanbidea oso ukitzekoa da, oso egotekoa da, oso jendeakin egotekoa, baina oraindik hori ez da posible izan. Orduan, nik esango nuke, agian, ni adibidez ez naiz bat ere sare sozialetan da asko ibiltzeko eta hortik indarra egiteko eta murgiltzeko, igual beste batzuk aktiboago sentitzen dira hortan. Baina nik ez dut uste, antzerkia justu esparru hortan oso komodo dagoen, antzerkia berez beste esparru batean, realago, fisikalitate batean mugitzen da, eta orduan, nik uste dut ondino denporatxo bat pasa beharko dela berriz ere gauza hontaz gogoetatzeko eta ia elkarrekin zer egin dezakegun ikusteko. Ez dakit. Zaila zaite asaltzea agian, guk batzutan askotan daukagu bertsolaritza eredutza eta bertsozale elkartea eta hola, baina nik uste dut errealidadeak ere desberdinak dirala, antzerkigintza eta bertsogintza errealidade oso desberdinetan mugitzen dirala, eta orduan bakoitzak, arte disiplina bakoitzak aurkitu behar du bere formula borrokatzeko eta gure herria indartzeko bere bakoitzak bere arte disiplinatik. Eta elkarrekin gero gauztak egin alba ditugu, asko sobezeratik ez. Bai, baita ere, disiplinetatik harago ez, nioen pixkat sortzaile guztien artean batzeko aukerez, ez dakit. Bai, gero askotan gertatzen da, nork dauka indarra gero tiratzeko hortik. Ez denu bagaude erdi prekario, erdi orduek ez digutela ematen, azalenetik domekara lanean eta ez dakiz ze zaila den batzutan mugimendua bateratzea eta indar egitea hor. Eta ados nago Anderekin, askotan egia bertsozale elkartea jartzen dela adibide erdi idealtzat edo segun zegozaten, baina kultur jarduera bakoitza mundu bat da, bakoitza bere beharra dauzka, eta guri ona asko egin digun bezala eredu honek, beste batzui ez die balioko. Nik esango nuke bertsozale elkarteak nire behintzat lasaitasun handia ematen dit, pentsatzeak gutxi gora bera norabide bat elkarrekin markatu dezakegula. Gauza askotan norabide bat edo bide bat ikustea, jakitea kezka bat dagoela edo kezka asko daudela, gero desadostasunak eta gaizki egiten diren gauzak ere bai, baina, ez dakit, pandemian behintzat dezente eskertu dut, hori, saioak berreskuratzeko orduan egotea norbait kontaktatzen antolatzaile horiekin eta pixka sareari eutxiko diona, baina badiot, oso ados desidealizazio prozesu bat hasi behar dela baita ere, bertsozale elkartearekiko. Eta, amaitzen joateko, askotan esaten da osasun krisi honek beste krisi asko azaleratu dituela, jada hor zeudenak ez, lehen ja aipatu dugu, baina esan liteke kasu honetan ere agerian gelditu dela kulturgileen prekarietatea edo ez egonkortasuna, ez, alegia oso hauskorra dela zuen jarduera. Esango zenukete gizarteak sentitu duela hori, ikusi duela hori, konturatu dela zuen errealitateaz? Hork erantzungo du. Nahi duenak. Leire? Haine ustez bai, jende oartu da eta jendeak faltan botatzen du hori guzia eta orain ez baino gehiagoen ustez. Eta
bai, ea hortik zeaterako den, ean jendea oartuko den importanta dela kultura biziki eta importanta dela sustengatzea bai antzerki taldeak, musika taldeak, dantza taldeak, eta behar dela mugitu, behar dela interesatu, behar dela joan bertso saioetara, kontzertuetara, antzerkiak ikustera, eta uste jendea oartuko da, bai, eta bo. Dena den, bueno, pandemia garaian jendeak asko jo du kulturara, baina askotan entretenimendu huts modura, ez? Eta kulturgintza mota horrek agian asko du kontsumo hutsetik ez dakit nola ikusiko duzuen, baina, bueno, zuen ustez, zerbait aldatu beharko litzateke hor, sortzaileen eta zaleen arteko harremana pixkate harago joateko? Entretenimendu hutsetik harago zerbait gehiago egoteko? Nerea, adibidez? Bai, nik uste dut bietatik ere behar dela, pandemia garaian hori, oso argi geratu zen, ez? Pixka bat eskatzen zizkiguten bertsoak, eskatzea bezala, ez dakit zer, ez? Pixka bat baziduren, jende bat ez dela konturatzen baita ere ere ez geundela agian sortzeko, baina bestalde ulertzen duzu ere, jendeak behar duela, eta gero nik konsumitzen nuela musikari baten kontzertua, orduan, bai izan zuen asko militantziatik eta hausnarketatik, eta ez dakit ez dut ere uste kultur eredu konkretu bat egon behar denik beti, edo denetik egon behar dela uste dut, baina bai egon behar dena dela kontzientzia minimo bat hartzaile horren partetik edo. Ez dakit batez ere, aipatu ere ez zutelako egiten askotan bertso bat eskatu, edo ez dakit zer eskatu eta diruarena. Hau da, zuk, esaten badizute, ez daukago dirurik, baina egingo zenuke, eta horren abakitzen duzu bai, edo ez, baina askotan, da orain kenduta, online kenduta ere, bizitzan, bertso saio edo berdin izen bateko gauzetan, esaten dizutenan etorri edo bidali edo egin, eta ez zutenen aipatzen, agian horti bizitzara eta zemat uste duzu nahiko zenukela, korratu behar zenukela, hori ere ez denean aipatzen askotan, horrek bai esaten du pixka bat kultura bai nola ikusten dugu, kulturlangileak nola ikusten dituen, baina baita ere izena mundu bat asko izan duena militantziatik, voluntariotatik eta sinesten dituzun kausen alde kantatu, dantzatu eta musika jotzeagatik. Orduan, uste du, nahazten dira hainbeste zehar lerro gugan, zaila dela baita ere dekalogo orokor bat denontzako zehaztea, ez dakit. Dena den, argi geratu da kultura beharrezkoa dela, ez? Denok jo genuelako kulturara agian hoi baino gehiago pandemian itxialdi gogor horretan, nahiz da batzuetan agian ez baloratu, baina zuen ustez zerbait positiboa ekarriko du honek guztiak, alegia kontzientziazio bat, sortzaileak zaintzeko eta babesteko neurriak eta politikak hartzeko beharraz, adibidez? Ander, nola ikusten duzu? Nik zalantzak ditut, zalantza handiak, eta niretzat guri dagokigu borrokatzea, guk egin behar dugu borroka, hortan, nik gogoratzen dut pandemia baino lehen zaldi urdinakin ari ginela eta antzokiak beteta zeudela. Bapatean sartu zen COVID madarikatu hau eta orain bapatean berriz ere arrakasta izatetik arrastaka ibiltzera. Baina ohitua gaude, zoritxarrez ohitua gaude, pixka bat halako lurretan murgiltzea, halako inestabilidade batean murgiltzea. Niretzat zerbait ona ekarri badu, eta pixkat erdi broman esango dut, baina da emanaldiak arratsaldeko 7:00 egiten ditugula orain. Eta pozarren iristen naiz, gaueko 10:00 11:00 desmontatuta gero etxera. Ze oso ohitura, ez dakit, niretzat gaueko 10:00 egitea antzerkia edo 8:00 9:00 pixkat berandu zen, eta orduan, egia esateko, hori da gehien maite dudana orain. Arratsaldeko 7:00 egiten ditugula, eta ohitura batzuk ere aldatzea ondo, baina niretzat, baina hori oso personala da, nola ez. Baina bestela zalantzak ditut gauzak aldatuko diren edo espadoaz okerrago espero dut ezetz. Espero dute sensibilidade bat egotea, eta batez ere publikoan aldetik, eta hori da guk bilatu behar duguna. Publikoa da, herria da bilatu behar duguna, eta gure borroka, gure lan guztia beti hortara zuzenduta egongo da.
beti arte dramatik argi daukagu, herria da zaindu behar duguna, guk zerbitzu publiko bat egiten dugu, konbentzituta gaude ekonomia bat mugitzen dugula baita ere, eta zor diogu herriari, batzutan diru pribatuak edo diru publikoa ezarri beharko lukete, baina ez da bakarrik hori, uste du sentsibilitatu behar dugula publikoa eta publikoari eskaini behar dugula guretik aldugunik eta gauza honena, eta publiko horri zuzendu behar dugula eta kontatu behar ditugula gure istorioak, guk sentitzen ditugun istorioak, gure herriko istorioak, eta euskaraz eta euskaratik, eta orduan hola gutxika lortuko dugu publiko bat, eta gero agian politikoak konturatuko dira, bai, egia da, existitzen dela euskal publiko bat, badagola euskal teatro bat, euskal musika, badagola bertsolaritza, eta badagola kultura bat, eta kultura horrek egiten gaituela herri. Baina, ala den, Leiretzuk nola ikusten duzu hemendik aurrerakoa? Ez dakitxo bera ikusiko, handekek jaiten zuen bezala, bai, ustez guk behar dugu segitu sortzen eta gauzak eskaintzen eta bai, ustez sortuko dira gauza behiak, manera behiak eta hortik ikusiko, ezin dugu sekulan jakin, baina guk behar dugu segitu eta ara, azkar egon. Eta Nerea, zerbait ikasiko dugu? Bueno, agian saio eta proiektu bakoitza eskertzen, uste dut hori ikasten, oso ados ordutegien kontuarekin, ze, txafarietan kantuan gaueko 12:00 hasi eta, kaminoan gauez gidatzen oso dituta. Eta bideo hortatik, gaur bertsokide batekin izan duen elkarrizketa batek, ez dakitetan ondorio ona edo txarra, baina bada ondorio bat, egon gara esaten nola pandemia ostean izan ditugun bertso saioetan, ia denak ziren parekideak edo emakumez osatuak osorik, ez da kasualitatea bezalako bertso saioa, musikatuak eta abar, eta orduan, horrek ikusten da batetik, saio instituzionalagoak edo direnean, edo udale kantolatuak eta behar bada generoari gero eta arreta gehiago jartzen zaiola, baina bestalde, horrek ikusten da baita ere, batez ere lagun artekoak eta otorduak erori direnean, zeintzuena zen otordua eta gaua eta festa, ez batez ere gizonezkoena zela, eta emakumezkoena, feminitateari eskatzen zaizkion formaltasuna, zaintza, distantzia, goxotasuna, lasai, gozatzeko kultur jarduera horietan, batean neska gehiago gaudela, perra da baita musikan ere ez dakit, neska bakarlari gehiago agian kontzertu gehiago izaten eta herriko festetan ez daude gaueko 12:00 hainbeste neska gitarra batekin, ematen du zer pentsatua eta itzuliko baliz batean lehengo egoera, nola itzuliko litzateke, itzuliko da maskulinitateari eskatzen zaion euforia hori eta maskulinoek beteko dute leku hori, edo ez, hau hausnarketa bezala, baina. Gogo eta interesgarria. Bai. Ederki Irukote Bargazki orokor honen ondoren parte hartzaileen txanda iritsi da, Nagore Arin Berriako kazetaria prest dugu, eta bera saiatuko da galerak plazaratzen. Kaixo denoi, lehenik eta behin eskerrik asko parte hartzaileei galdera guztia bidaltzeagatik. Eta lehenengo galderarekin konfinamendu garaira bueltatzen gera, eta konfinamendu garaian oso agerian geratu zen kulturaren eginkizun soziala, balio soziala, telesaiak, filmak, online antzerkiak, bertso saioak, liburuak, denbora pasaz, buruari eragiten lagundu zen eguten, eta eskerrik asko, nabarmendu du, euskarri garrantzitsua izan zarete guretzat, baina, dirudienez, konfinamenduaren ondoren ez zaretain babestuak edo sentitu. Orduan pixkat konfinamendua eta ondorengo sentsazioek nola bizi izan dituzuen zuek. Pixkat lehen Nereak esan duena, egia da borroka bat dela egunerokoa. Egunerokoa emanaldi bat ematen duzunean, eskertzen dugu pila bat, ze
dena dilindan dago, eta halako arime batean bezala. Orduan ez dakigu zein neurri berri etorriko diren, zein izango diren aukerak, ze protokolo jarraitu beharko den, eta egia da ez daukagula inongo babesik zentzu horretan. Galtzen badugu boloa, galtzen dugu, emanaldia galtzen da, eta ez da ezer gertatzen. Eta, bueno, nik uste dut, bai, egia dela oso hauskor eta bestalde emanaldi bat egiten dugun behinero, oso pozik gelditzen gara, baina guk gure taldean, ekoizponetik eta administraziotik eromen bat izan da guzti hori egin ahal izatea, posibilitatzea, ze kriston borroka egin behar izan dugu hori lortzeko. Ados. Beste bi galdera daude lurraldetasunari eta Nereak duela gutxi aipatu den generoaren gaiari begira. Bat, nolako eragina izan du pandemiak herri gisa, eta horrek erakutsi aldun herri hauskorra ote garen, eta bestetik, emakume sortzaileak zaurgarriago direla erakutsi du pandemiak? Zakitze iritziak azuen bi galdera horien inguruan. Nola zen lehenengoa, ea herri... Lehenengoa, nolako eragina izan den pandemiak herri gisa, eta ea erakutsi ote duen herri hauskorra garela edo. Bueno, zentzu askotan, batez ere mugei dagokien kontuan, ez? Batean, argi ikusi da, nola ze puzzle piezatan banatzen garen, eta noski ekarri dituena honek pila bat muga. Iparraldean batez ere antzokiak itxita egotea, beraz ez gara iparraldera joan ezertara, ez kantatzera ez ezer, iparraldeko bertsolariak etorriko ziren ona auskalo mugan nolako paper kontuekin, beti erdi beldurrez ibili gara behintzat gu mobitzen herriz herri edo bai, herri bezala, bai ez dakit gero konparatzen gure herria beste herri batzuekin kultur mailan hobeto edo okerrago den horren beste ez dakit esaten. Eta emakumei dagokien kontuan, izan daiteke zaurgarriago ere izatea, batez ere ez bakarrik emakume eta sortzaile, orokorrean emakume. Momentu batean etxean egon garenean gokitzu zaizkigun rolak eta umeak dauzkatenek egin behar izan dituzten malabareak eta gero lanera itzuli eta gu behintzat itzuli garenean txakurgorriara, ritmo beldurgarri baten itzuli gara, dena zen atzoko, zabaldu zirenen ateak maiatzean, ekainean nahi zuten denek dena eginda egotea, ez? Orduan, bai, oso nasia erantzun dute dena, beti bezala, baina bururatu ala gero esango dut hobeto. Bai, eta lurraldetasunari dagokionez barkatu, baina uste dut ez bakarrik, guk artistok, guk adibidez egonaldiak egin ditugu iparraldean, eta gure ofizioko lagunekin eta kideekin elkartu ahal izan dugu, baina publikoa ez, edo adibidez, nik nahi bat nuke orain asteburuan Azparnera joan libertimentua ikustera, ezin dut joan, ez da, orduan horre agerian ikusten da, nola dauden banatuta, eta, zeintzuk diran hemen agintzen dutenak Frantzia eta Espainia argi dago. Bai, eta gero libertimenduak aipatuz ere egin izan dira beste batzu Donibane Garazin, eta guk ere egin dugu, baina ilegalki, dena basa eta kajikan, eta jendea eginda ere, baina egiskoa hartu dugu. Hori da gehien maitatzen dudana. Hortarako dira libertimentuak, ez da? Bai, ahunt. Garazin egin duzu, zuk baita ere, aurten? Bai, egin dut, bai. Bai, Eta pena. Eta inazen, Bai, pena eman ditu. Gustura ikusiko nuke. Norek idatzi du? Noren artean idatzi duzu, Guk idatzi dugu. Zuek idatzi duzu, Antxonek aurten... Zuen nahi. Bai, guk. Osongi. Pena, ez ikusi asko maite dute, Donibanera joatea. Eta zu zirtzil bezalari zinan edo zer? Bai, zirtzila bai. Ze polita, asko maite dut. Posten naiz, begira, gauza bat gehiago ikasi dudana.
Oso poste naiz, asko. Mm. Horrek salbatuko gaitu herri Mm. moduan, agian. Bueno, beste ikusle batek ariketatxo bat jarri dizue, eta esaten du, izan zaitezte zuen buru sortzaileari buruzko igarleak. Uste duzue pandemia honek baldintzatuko duela zuen hemendik aurrerako sormena, sortuko duzen produktu kultural hori? Nik bai esango dut. Nik ere uste dut baiet, nahiz eta behar bada saiestu, hau da, bai, kontzientzia aldetik bai, eta behar bada, konfinamentuan iritsi garen, bakoitza iritsi den bere barne ondorioetatik ere, aterako da zerbait, agian zerbait oso existentzialista eta iluna, baina bai. Ados, eta bukatzeko hausnarketa edo gogoetara bideratutako galdera bat, pandemiak aldatu egingo algaitu? Aldatuko aldu kultura sormena eta kakotxartean kultur kontsumoa edo erabat lehen gora itzuliko gara? Ba, ez dakit. Gizartea aldatuko da, eta nire erantzuna da, ez. Eta gizartea ez bada aldatzen, kultura ere ez da aldatuko. Nahiko nuke pentsatu gizartea aldatuko dela, eta utopia horretan amets egin, eta beraz kultura eta artistak eta beste gauza barri batzuk etorriko dirala. Ojala, hori nahi dut amestu, orduan hortan nahi dut sinistu, ze bestela ez nintzen ontara dedikatuko. Eta bitartean nik erantzunak baino gehiago galderak planteatuko nituzke, ez dakit zer gertatuko den, baina espero dut euskal kultura horrek ondino gerra ematen ibiltzea, eta lehen aipatu dudan moduan, kriston posa eman dit libertimentuak egin direla jakiteak, horrek salbatuko gaitu herri moduan bizirik egoten, eta gure usadioa, gure komunitatea, gure tribu txikia, gure herria, gure hiria, euskaraz pentsatuz eta euskaratik lan eginez. Nik uste okerrerantz ez bada aldatzen ere asko izango dela. Hau da, hoberantz aldatzea, pixka bat Anderrek esan duena, kosta daiteke, ez dut ikusten nola plan miragarri eta estrukturatu bat iritsiko denik, beti bezala eragile txikien alegin txikiak egin dezaken energia metaketa hori, egiten dara daguna azkenengo urte guztietan. Eta, okerrera ez joatea izango litzateke, duela 2 urte antolatzen ziren ekitaldi kulturalak ez galtzea gutxienez, asko posible da galtzea. Antolatzaile batzuk txikia baldin badira, diru gabe baldin badaude, ohitura galtzen bada ez dakit nungo auzoko festak egitearena diru amaitzen lehen ere justuan zebiltzan festa txiki horiek galtzen badira, erronka dagian lehengoa ere pintza mantentzea, eta gero eragile txikiok. Listo? Mi esker parte hartzaile guztiei zuen galderak bidaltzeagatik. Jakin ezazue, solasaldi hau paperera eramango dugula, martxoaren 18an argitaratuko dugula berrian, eta egun horretatik aurrera bideoa ikusgai egongo dela YouTubeen osorik. Beraz, hau izan da guztia, mi esker zuoi, hiruroi, esperientziak eta gogoetak gurekin partekatzeagatik. Agian ez zaigu oso argazki positiboa gelditu, baina nik uste dut beste behin ere argi gelditu dela, zeinen garrantzitsua dela kulturgiak zaintzea eta babestea, ez? Krisi honek gauza asko irakatsi dizkigulako, onak eta txarrak, eta kulturaldetik ere badugulako, ez? Zer pentsatu. Beraz, zerbait positiboa ateratzeko gai garen, eta ea ala den, mi esker benetan, plazer bat izan da, eta nahi duzunera arte. Eskerrik asko zuen.